Zalkapen nagusian oso sartu dezagun lehenengo euskalduna zara, baina oraindik ere azkeneko etapa falta da bidazo itzuli honetan. Zu artifizial polita ikusi ditugu gaur. Bai, gaur izan da probat egune ikusiko sana zeintzuk egongo ziren hor disputatzeko postuetan, eta hori, bihar da egun importante bai, azken urteetan behintzat akortan hasena da azkeneko egun irabazi dela bidazoa eta hori esperantza hori dauko. Azkenien gaur, saiakerak eukidot, Porto zona sanietako, etapa generalin bai. Baina, hori, azkenien berriro bigarren eta hori, importantiena generalin hor nagoela da. Zure txispa hor dagoela bakigu, baina txispa ere, bada ere jende gehiago txispakin. Bai, ni banak izen nola nagoen eta egongo nitzela aurrien, baina gero hori, irabaztie beti kosta itzen da. Eta hori, dauketena ona da talde oso indartsu dauketela, nik esango nauke bueltako indartsuena, eta horrek biharko konfiantza muten da, eta hori, generala esplutatzeko goguek. Talde indartsua eta horrela jokatu dezue, Samu oso urrutetik jo dezue. Bai, hori da, gudaukoen txerrendulari danak oso balienti die. Igual ez dienak ikusten aukera guztiekin hemen bukaerako oso ondo antizipau die. Horrek nietako lagundu inau, ze nahiko lasai ibilinaz bukaera horretan, eta ja, banak izena hor sartzen gitzen nien bukaeran izango zala atope goraino, eta holan izen da. Ezken nien Hugoke aguantabin gau kabedotan ni hor atake horreitan, eta gero espeinien bak iguzelako edan. Eskerrik asko.